Gaur maiatza lehen honetan Euskal Herria Bilduk zuekin guztiekin bere refleksioak konpartitu nahi ditu. Gaur munduko langileen eguna da eta baita ere Euskal Herri langilearen eguna ospatzen dugu. Beti esaten dugu eta ni neuk askotan esan dut, bizitza hontan batzutan irabazi, beste batzutan galdu, baina beti ere ikasi egin behar dela. Eta guk irakaspen batzuk oso fresko ditugu eta uste dugu jendeak oso fresko eduki behar ditugula. Lehenik eta behin, disfrutatzen ditugun murriztuak baldin badira ere, hainbat eta hainbat eskubide, borrokaren eta antolakuntzaren fruitu dira. Hemen ez legoke, ez osasun unibertsalerako eskubiderik, ez hezkuntzarako eskubiderik, ez askatasun demokratikorik, herri langileak ez bazuen bere garaian antolatu bere burua eta borrokatu. Beraz, hemen eskubideak ez datoz zerutik ero konzesio graziosoetatik. Hemen eskubideak borroka eta antolakuntzaren fruitu dira. Eta komeni zaigu hori oso garbi edukitzea. Euskal Herria Bilduk hori oso garbi du. Bigarrenik, egun murriztuak dira eskubide guzti horiek. Bizitzen ari garen krisi eta pandemia sanitarioa, krisi sozial eta ekonomikoa eta krisi demokratikoak agerian utzi du neoliberalismoak munduarentzat, jendantearentzat, gizateriarentzat planteatzen dituen errezetak ez dutela balio. Hemen krisi honek agerian uzten ari da sistema honen kostura guztiak. Eta zentzu horretan gure ustez argi eta garbi plantatu behar da alternatiba bat. Hemen batzuk berriz ere krisi honetatik atera nahiko dira iraganara bueltatuz. Eta guk gaur jendeari Euskal Herri langilegoari gauza bat esaten diogu. Argi eta garbi. Iraganara bueltatzeak ez du etorkizunik. Hemen beste motatako eredu bat behar da. Alor sozial, alor ekonomikoan eta alor politikoan. Horregatik esaten dugu, guk badugula alternatiba bat, konpartitu nahi duguna herri langilegoarekin. Alternatiba bat jendea eta bere interesak erdian jarriko dituna, eta ez elitenak. Alternatiba bat elkartasuna jarriko duen amai gainean, eta ez kompetitibitatea. Gure ustez datozen hilabeteetan, eredu talka baten aurrean aurkituko gara. Batzuk nahi izango dute, ona ekarri gaituzten politikak berriz ere martxan jarri. Guk aldiz, politika berriak planteatuko ditugu. Sakon eta lasaitasunez konpartitu nahi ditugu guztiekin, zeintzu diran eredu alternatibo batetarako oinarriak, eta guk argi daukagu. Publikoa pribatuaren gainetik egon behar dela. Elkartasuna kompetitibitatearen aurretik egon behar dela. Berdintasuna desberdintasunaren aurretik egon behar dela. Burujabetza aurrean jarri behar dugula herri gisa beste politika publiko batzuk egiteko. Zentzu horretan lagunok zuekin konpartitu nahi dugu eredu berri bat. Iragana ahaztu eta etorkizuna beste baloretan eta beste printzipioetan oinarritu. Horregaitik gaur gora Euskal Herri langilea esateko eguna da. Gora Euskal Herri langilea.